Garbi dao, eta ezaguna da, ura eta olioa ezin dira elkartu. Eta nik zerrendatxo bat egin dut, ea zer iruditzen zaizuen. Batera ezinak diren, gauzak, 2 puntu. Olioa eta ura, esan deten bezala, goizean jeiki eta simpatikoa izan, zaila. Doministiku egin eta begiak irikita euki, zaila. Hortza garbitu eta ipurdia ez mugitu. Eta badaude beste osagai batzuk oso ondo elkartzen direnak. Adibidez, literatura eta kazetaritza. Eta adibide gehiago, Japoniako sukaldaritza eta Peruko sukaldaritza uztartzen baditugu, Nikkei sukaldaritza sortzen da. Ondo uztartzen diren gauzei buruz hitz egingo dugu gaurko saioan. Kaixo lagunak, eguerdion eta goiatz Labandibar, ongi etorri, zer moduz? Berdin, ongi. Bueno, kazetaria zea eta idazlea, edo idazlea eta kazetaria. Zein jarriko gendun aurretikan? Bi gauzak naiz, baina niri erreza goiten zait esatea lehenengo kazetarin. Kazetaria zea da, bale. Gio gainea, ibiltze zeare bai gidoiak prestatzen, da beste hainbat gauza egiten, bai, ez da? Bai, saltxan ibiltzen dira. Nasketa gustatzen zaizkizu, ez da? Ez dakit, nasketa gustatzen zaizkiten, edo ez dakiten ez esaten batzutan. Bagia bi. Bueno, gaur ikusiko zu, hemen nasketatxo bat ingo deu, jakiekin. Ingo deu Japoniko eta Peruko gastronomiak gustartu, arroz berezi bat ingo deu, eta gero ikusiko zu, olarrukin bai, entxaladia antzeko bat, baina berezia, eta aldi berian, zure ipuinak, zure idazlanak eta zure ibilbidea zautu. Ados? Osongi. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta goiatz, garatuko izuet pausuz, nundik noe biliko gean arroz hauiteko garaian, bale? Arroz ingo deuna da txurila negozi. Horrelaxe, gatza pixka botako jau, arroza, 20 minutu di joanian, iragatziko deu, eta prestutziko deu, gainuntzeko osagaiaekin nahazteko. Baina gainuntzeko osagaiak ontzen jarriko ditugu pixkat. Nola? Hemen dakau bularra, dakau urdaiazpiko egozila, eta honekin ingo deuna da, laukitxotan ingo deu, hartuko deu jengibria, lebai pixka raiatuko deu, baratzuria pikatuko deu, eta hemen dakau soja eta azukre. Ingo deuna da hau dena ontzen utziko deu. Puxketetan, bai sojakin, baratzuri, jengibre eta azukre pixkatekin. Bale, hoi onduta da honian, ingo deuna da, sartai baten hasiko gea errezetakin hau goxatzen. Tipulina hartuko deu, ondo erregoziko deu, erregozita da honian, botako deu gainuntzeko osagaiak, ja, onduta daudela, bota bertara, salteatzen jungo gea, eta bukaeran arroza botako deu. Baitare, hemen arrautzatxo badakau, ingo deu tortilla frantsesa bat, laukitxotan ingo deu, eta gero, bertara gaituko deu, eta hoi gutxi balit, xibulet pixka dakau hemen bai, txikituko deu, eta arrozea gaituko deu. Eta hoi izango gaurko plateran, oinarria. Bale, eta gero ingo deu, entxaladia antzeko bat, baino geruzetan ingo deu. Ingo deuna da, uretan egosiko deu patata eta piperrak, gio ingo deuna da hoi birrindu eta puretxo antzeko bat ingo deu. Puretxo horrekin, plateran oinarrian arito bat jarriko deu pure pixkat, gero ingo deu hemen aguakatia alinatu lima eta gatza eta olio pixkatekin, jarriko deu pure patata piperduna, jarriko deu guacamole antzeko hori, eta gero hemen ingo deu maionesa bat oliba beltzekin. Hartuko deu arrautza, ekilorea, gatza, oliban puxketa botako ditugu, bertan sartu eta birrindu. Jarriko deu geruzo haietan, maionesa pixkat hortartian, eta baita egin berdeu olarrua, xerretan moztu eta geruzetan sartu. Eta, hoi izangoa, entxaladia, gure arrozan, lehena baizeko platerra, eta bigarren izango nuke, bale? Itxura bai. Itxura venga, Ingo deuna da, venga, nik arroza garriko den martxan, ontzen jungo naiz alde batetik bularra eta urdaiazpiko egozila, eta zuk adibidez, behitu, patata hauek egozten jarri behar ditugu, zurituko dituzu, bale? Piperra ere txortenak enduko jau,
lauki handitanin, eta dena egosten jarriko dugu, bale? Vale. Venga, hoi zure kontu, eta esan bezala, nik ontzen jarriko ditut, boltxo batian, alde batetik bularrak, eta baita ere, urdai azpiko egozia. Vale. Eta aldi berian mingaina eman behar diau, eta, bueno, komunikazio arloan iten dezu lana, zertan zabiltzan justu guentxe? Momentu honetan lan iten dut Hernaniko udaletxean, komunikazio sailean, komunikazio teknikari. Ondo. Eta, orduan, nahezu zuri gailua? Bai, eman. Vale. Orduan antzaude eta komunikazio arloan udaletxean zaude lanen orduan? Bai, momentu honetan, bai. Vale, oso ondo. Eta, zer lan gehiago dituz, bakik gauza batekin bakarrik etxea ibiltzen da. Ez, gauza gehiagekin ibiltzen da. Normalian, aldiberian, gero adibidez, Oiartzungo liburutegiko helduen irakurle taldean ere dinamizatzaile ibiltzen naiz, hor hilean behin elkartzen gea, liburu bat irakurri eta horren inguruan hitz egiteko. A ber, eta nola dijoa hori, nola elkartze zate, o nola dijoa dinamika hori? Bueno, oaintxa hasiko gea irailean, ikasturte hasieran elkartzen gea lehenengo aldiz, eta ekain arte hilero liburu bat irakurtzen dugu, ja aldez aurretik adostua izaten duguna, eta egun batez, ilunabar batez, hilabetean behin elkartzen gea, liburutegian, eta, liburu horrei buruz hasten gaizketan, eta askotan bukatzen dugu, Barrondei buruz. Beste gauza askon inguruan hitz egiten. Eta esan dezu, helduak zaudetela hor, jubilatuak, segen dugutea ba? Bueno, denetik egia da, jubilatuak desente juten diela, baina ez dia bakarrak. Egia da, 30 bat urtetik gora, bagia taldetxo bat, batzuk oso leialak dira, beste batzuk, kupatu hosiago bizidia eta tarteka azaltzen dira aldutenean edo gogoa dutenean. Ados. Eta nola aukeratzen duzu hor liburua, nola izatea dinamika hori? Nik egiten dut aukeraketa, gure kasuan, bai galdetzen diet, ze irakurri nahiko luketen, eta beraien proposamenak erantzuten ditut, baino geho saiatzen naiz, pixka bat oreka bilatzen, irakurtzen denetik pixka bat, ez bakarrik novelak, baita ere poesiak, edo komikiak, edo izan daitezke baita ere. Eta nola irakurtzen duzu, altuan, txandaka, o bakoitzak bere irakurtzen dut gero komentatu itezu, nola irakurtzen? Bakoitzak bere txian irakurtzen du liburua. Irakurrita eta horri behar du. Irakurri gabe ere jundaiteke, baina, hobe da, spoilerrik ez eukitzeko, etxian irakurrita jutia. Eta nik duguna da, gure iritziak trukatu eta diskutitu ere, batzutan, bai. Ze ona. Ondo, bueno, esan dezu Hernani ibiltze zela komunikazio arluan, udaletxian, gero irakur gune hori, ze gehiago itezu, ader? Gero tarteka juten naiz baita ere ikastetxeta edo beste irakurle taldetara, nik idatzetako liburuen inguruan hitz egitea eta holakoak, tarteka ere suertatzen dira, eta egia esan saio bereziak izaten dira eta politiak eta interesanteak dira, desberdina da zu irakurle taldeko dinamizatzaile izan edo zure liburuak izan... zure liburuari buruz hitz egitea jutea non baitea. Eta, ze topatzen dezu zure liburu eta zitzitea jote zean noa baitea? O leba irakurri arazten diozue junbaino lehenuo, edo... Bueno, irakurri arazten dile kasu hortan, edo irakasleak, edo beraien irakurle taldeko arduradunak, baina izaten da kuriosua, ze askotan irakurleak interpretatzen dituzte, zuk idatzitako liburuak, zuri sekula burutik... Bueltatarri ematen dio zure historia, ez da? Bai, beste modu batzutara, eta hoien zutia ere, kuriosua izaten da, eta bai, polita da. Eta, bueno, idazle bezala, hor ikusi dut, 3 liburuekin etorri zehala, ez dakit zen badazkasun idatzita? Dagoneko batzuk, hauekin... Zein ekarri dituzu adibidez, zein dia horiek? Ekarri ditut azkeneko 3 argitaratutakoak, diela zarrenetik berrienea hoien artean bekatua, iazko urrian argitaratu duena, izan zela nire lehenengo novela, laburra da, baino nire lehenengo novela, eta ondoren urtengo udaberrian argitaratutako beste biek, zo, ipuin liburu bat da, nik orain arte normalian narrazioak idatze izan ditut helduentzako, eta zo estilo hortakoa da.
Eta azkenekoa da Putzua, baitaren novelatxo bat dela, baino gazte literaturan edo kokatuko genukena. Nahiko denbora gutxin atera dia hirurak, ez da, labetik. Kasualitatea ere izan da, denboran, hain denbora gutxian argitaratu izana, ez dia aldi berian idatzutako 3 liburu izan, bakarrikan batzutan argitaratzeko prozesuak luzatzen diela, arrazoi batengatik Baten askartu da, eta bestien luzatu da, eta elkartu india. Hoixe, gutxi gora bera, bai, gertatu da hoi ere. Eta Goiatz, bata bestiakin zerikusi gan badaka, o guztiz desberdina dira, ez daka zerikusik Bai, ez liburu dute eta beste? zerikusiek beraien artean, ez dute, ez tematika, bueno, akaso badute zerikusia, Idazlia berdina dela, hori, seguro. Hoi bai, eta bueno, egia da nik asko idaztentela gaur eta hemen dikabiatuta eta 3 kasuetan ala da, baina esango nuke hoi dela beraien artean duten antzekotasuna. Gero, bai, oso desberdinak dira beraien artean. Bai kontatzeko modua eta bai kontatzen dena. Bekatuan kontatzen dena da, bueno, barne bakarrizketa bada, protagonista bat eta bakarra du liburu horrek, Garazi izeneko pertsonaia bat. Bueno, krisi existentzial batian da ona, esanatu delako, berea ez den ohe batean, berea ez den bikote baten onduan, eta horrek pixka bat aitzaki horrek darama, pixka bere bizitza edo eta bere inguruneari begira jartzea, eta kuestionatza gauza asko, edo zalantza batzuk edo agertzea. Eta... Zuri gertatutako gauzak dira? Ez. Askotan uste izaten da idazliak beti gure autobiografiak idazten egiala, eta ez batzutan izaten du zerbait guretik ere, edo gure ingurutik ere, baina, bueno, ez da autobiografikoa. Eta gero, zon kanpinetan gertatzen den historia, ordan oso, udagirokoa ere bai. Eta uste dut umorea handikoa, kaso hortan. Guztitan hori da errepikatzen dena, kokapena, kanpinetan gertatzen den historioak diela. Uritu bihago mesedez. Vale. Eta Putzuan berriz, kontatzen dena da, egun bakarrian gertatzen den histori bat da, eta protagonista da 13 urteko neska bat, Laure izenekoa, lehenengo aldiz, hilekoa jaisten zaiona, eta pixka bere bizipen hori kontatzen du, bere ikuspegitik eta inguruan ditunekiko harremanetik. Hori gertatuko zitzaizun? Hoi gertatu zian, hoi bai. Baino kontatzen dena ere ez da goiatzen lehenengo hilekoan. Zio, zerikusi txikin bat eukiko, ez da? Bueno, gauza batzutan bai. Gauza batzutan bai. Ondo. Bueno, hemen bagoa txirreki txarraka, lehendabiziko urratza egiteko garrantzitsuena dakauna da, hau ontzen utzi behar dugu, ondo. Batzu jure txikituta, baina baitu zingo deun, Hemen ingo dugu jenjerbia raiatu eta jarriko dugu, horrelaxe, eta batzu joiekin berdina ingot. Ja, zuritu izkiazula, hemen, hola, puntxa hau, betu, ematu gutxia hola, baina desiente da ja, Eta gero ingotena da, baratzu jakin gauza berdina. Bai, txikitu, horrela, bale, hau kontuz, azalak eman gabe, ez dela, bihatzea emango zuen. Bale, eta bale. Eta gero honi botako jo azukre pixkat, soja pixkat, eta hau ontzen dakau. Patatak eta piperrak egosten azkau, eta batzu jare martxan dakau. Lehendabiziko urratzak eman ditugu. Bueno, zuk adibidez lehendabiziko urratzak emateko liburu bat azteko garen nola azten zea. Ia bakazu buruan pixka pelikula, ojutezia pixkanak aiten, edo nola moldatzen zea? Idazten hasten naizeneako gutxi gorabehera pentsatuta izaten dut zer kontatu nahi dudan eta nola kontatu nahi dudan. Horrek ez du esan nahi dena eskematizatua eta dena pentsatu izaten dutenik. Uzten diot historioi eta protagonistei beraien bizitza edo hartzen, bizitza propioi, baina bai pentsatu izaten dutela gaia eta kontatzeko modua ere bai, niretzako garrantzitsua da nola kontatu. Eta hoi argi izan arte enaiz hasten. Ez dira hasten. Bestela alde bat beste nio biltzezea, eta gero ja... Bai, eta batzutan, igual badut buruan ideia bat zer kontatu nahiko nuken, eta kaso denbora asko ibiltzen da hor, kontatu nahi nuke, baina ez dakit nola kontatu, eta gio alako batian aurkitzen dut modua, eta orduan hasten naiz. Nun inspiratzea, nun etortzez eskizu inspirazioiek? Ez dakit, baina esango nuke, lehen esan dut, nik asko idazten dut hemen eta gaur egunetik, eta nik esango nuke nire inspirazio iturri nagusia gure egunerokotasuna eta gure bizitza, eta gauza askotan gure bizitzako gauza oso simple eta oso txikiak izaten diela. Garrantzitsuenak eta horiek inspiratzi zuenak.
Bueno, esan duen bezala, lehendabiziko urratsak eman ditugu, bitartean jungo gea Miribilara, Bilboa zehazki, han dago Jurgi gure zai, txoko mala esperan, eta gaur, Nikei sukaldaritzan inguruan, itzengo igu. Guazen ikastea gaur bai, Jurgikin. Haupa, ikusentzuleok, Jurgi Argitanaz, txoko mala esperan nau, Miribilla auzoan, Bilboko auzo altunetariko baten, da geurre gure eskolan, aztertuko dugun gaizi izango da Nikei sukaldaritza, ezta? Peru eta Japon arteko apurtxu bet zelan dan hori sukaldi. Zer da Nikei sukaldaritza? Bueno, Nikei sukaldaritza gaur egun deitetzagu fusioa Peru eta Japoneko arteko sukaldaritzeri buruz. Baina, Nikei berbiek esango dugu Japoniarra Japonetik kanpo. Beraz, Hawaien, Perun, bebai, Txilen, edozein munduko partetan, Kalifornian, bertan, Kalifornia roll ezagune dana, hori dana da Nikei sukaldaritza. Ze pasesan, hainbeste Japoniar Perure joan ziren, eta eurek ekarbien hori fusioa, ezta? Japonia bera 275 urte egon zan itxikien mundueri, ezin zan ez hartun, ez urten Japonetik. Da sartzen bazinen, edo urtetan bazinen, hilik zailuen. Orduen, 0. Da horien baitu zanien, edo era, heldu zan Mejiera. Da ze gertatu zan Mejieran, bueno, urrengo sogunek guizeban Japon mundueri zabaldu eta Japon industrializatu. Orduen, bertako nekazarizek eta Japonetik aldein bizebien, ze presizoak hainbeste izo bizetzen, bierbari garatu ziren. Orduen, 1880 zen, ize 800 Japoniar heldu zien Peruko kostetara. Eta eruek ekarpien apurbet arrainen kulturie Perure. Da kuriosoa da, ze Perun bertan beti zen da oioa jatie, kausak, patatak, guankaina, honek platerrak bertako tipikoak, ez da, diesenak. Eta arraine bat, zebien hainbeste jaten, kostan egon da, hasta Japoniarrak heldu arte. Baina, ize tarde biezen 50 urte, lehenengo jatetxie idiarte, ez da? 1950 Laguna Muerte, ukiban izena horre jatetxiek, eta horraz izan apurtxuet, profesionalizetan edo hori sukaldie. Ze adibide dekuz, zebitxie, apurret ezagunena, tiraditoa, mosket apurtxuet ezberdine da, yukamotxiek, kausa limeñak, da horrek danak deki apurret antzerako, lima erabiltzen dara, ez da apurtxuet hori zitriko puntue motetzina platerari. Bueno, ze platerengo dugu geur, Nikei sukaldaritzan, zebitxi egingo dugu. Apurtxu bete ezagun nadalako, baina guk egingo dugu makaioaz, bertoko produktu bateaz. Zebitxik normalien arrain zurizia zeiken die, dorada, lupine, korbinagaz, baina, makaioaz be ondo gehatzen da. Da, atunaz beraz, bai, Tomate dadotxo apurtxu batzuk ebaiko zaguz. Kipule gorrize, gero zilantroa, garrantzitsue. Nik soja apurtxu hartzen beti, boniatoa edo patata gozoa, egozike da apurtxu bet, aldente erara, koiaka da bi edo epingo txaguz, oso tipikoa tie, honeko arnizinoak, ez da, zebitzentzako. Kantxa hartoa bebai. Hemen gabiz lima zuku apurtxo botaten, horrekin godeu arraine erdi sukaldatu, ez da gordin-gordinik egongo, baina sukaldatute bez, juzu ebe, juzu apurtxo bete zitrikoa da, orden haue altzako bota, honepe egin dugu sukaldatu apurtxo bet arraine, da 5 minutuen masere bidogu. Orduen, nazte ikin guaina apurtxo bet, naranja zuku guztetezat, hori toketxu emotetzona, da zebitxik izan bideu likidoak, sopa antzerakoak. Ez tegu izan bider zikuek. Jatetxe baten ipinki matzue zebitxe zikubet, esango deu, ez da labenetako zebitxi. Eta azkenengoa, tigresnie botakotza. Lehen tigresnie deitzezan, zebitxiek berak janostien izteban zukueri. Baina gaur egun, apurbet sofistikatuen bera aparte egin da, eta esaten da, dala, resakientzako oso ona, eta afrodiziakoa da, esaten da, badala. Azkenengo ikutue montzagu, gure tigresniegaz, ikustezu hemen, gure zebitxi esan dan apurtxu bete likidoa izen bidauen. Eta azken ikutue, emongo txagu, zilantro horritxu bategaz, ganetik pintxe, eta haude gure gaurko zebitxi, ez da? Etxagu bota pikante txuri gaurkoan, neutroa enjogu, baina, jakike bai, ajizekaz, aji horize, aji rokoto, aji kuzkeño, horrekaz, aji guztitxekaz, pikante txutoke hori emotetxagule, ez da? Eurentzako da, guretzako piper txorizurak zetiles, ez da?
Bueno, Joseba, gorkoan jedeku, gure Nikei sukaldaritzako taller txikitzue, ikusi zu apurbet zebitxe esen lan ikien dan, zebitxe holan normaltzu bet, eta esperot guztoko izena, eta hurren arte. Jurgi, artista hutzaiz, hau dana irakurritek esamen lehenu, uruzakik, Ai, ama, basekiu, asko maitekela sukalde hori, eta notatzen dek, hiri entzuten. Bezarka da handi bat, eta hurrenare, ire saiongo baituk, hemen ikasteko. Gurian jarraituko dugu. Hemen txe, behitu, patata daude martxan, unbergia pintxatzen, baina ni ustet, oendala esain beste botaitugu, jute gainen da patata, gurutzatzen unien labanak ondo, indadakau birrintzeko. Oendikan pixka gelditze zaio. Vale. Hau martxan dakau. Arrozai utziko jo beste 10 minutu, eta gero iragatzingo deu, eta arroza suelto ukiko deu, gionekin salteatzeko. Inbiar deuna da hemen, tipulina goxatzen jun, eta gero tortilla frantzesare prespatuta utzi bihar dut. Vale. Eta zu jungo zea entxaladia berezi hau prestatzen, vale? Hemen dakau gero maionesa aiteko, olibak batzu eta arrautza, jungo gea aguakatia alinatzen pixkat, vale? Emango izutena da boltxo bat, ni usten dut hause, eta hemen ingozuna da, aguakate iriki, mamila berta bota, biona zuzardezka batekin nola pixka zanpatzen deu, eta horrei botako jau, liman, birrindura pixkat azalana, eta baita ere botako dio, zuku pixka, bale? Eta ego gatza, eta olioa, alinatzeko pasako izut. Eta, bueno, lana banatitugu, eta itzaiten jarraitu dira, bale? Bueno, hemen ningo jotena da, nik hau neire, iti jotena da beti ondo kendu, Hau tarito hau beti kendu bihar zaio. Zergatikan hori gorra otea, eta hori geho potxatutare ez dago xua galditzen. Orduan, kentzen dio, hemendikan ere bai, erditikan, da lehen da biziko geruza, fuera. Eta, Goiatz, zure liburuetan, ze estilo topatuko dugu? Zait erresa egiten... Musikeri bezala, goengo musikeri, etzaizu gustatzen etiketa jartzia, ez da? Zait erresa egiten zatzia, eta esango nuke gaina beraien artean ere desberdinak diela. Esan dut adibidez oso humoretsua da, bueno, nire ustez behintzatala da, eta bada esango nuke nire liburu guztien artean humoretsuena edo divertigarriena, ironia askokin, bueno, ironia bestetan ere erabiltzen dut, baina bai, esango nuke badela desberdina alde hortatik. Bestela, konturatzen naiz askotan idazten dudala emakume protagonisten ahotik, ez beti, ez denetik handago, baina bai uste dut errepikatzen den zerbait dela, azkenean idazten hasten zanean aukeratu dezakezu, nondik kontatu gauzak eta... Eta hola, komodago sentitzen zea edo... Bai, edo interesatzen zait hortik kontatzea edo kontatu nahi ditut hortik gauzak, ez da beti errepikatzen, gero aldatzen da, baina nobeletan adiez, bikasutan ala da. Bueno, ona, baina, gio, hau idazteko, hau gidoi eitezu hau idazteko, oia aztezea eta idazten jutezea? Ez dut gidoiik prestatzen. Nahiko dituzu beste lanetan, ez da? Bueno... Zea ibiltzeak gidoiak itene bai, ez da? Bueno, ez, inizan ditut, ez da nire eguneroko tasunean daun zerbait, baina bai idatze izan ditutela antzerki gidoiak, bueno, ni oso antzerki zalean ez, ikusle gisa, eta batzutan afizioek daramate, beste gauza batzuk edo sorkuntzara, eta bai idatze izan ditutela gidoi laburrak, eta gero, ibili izan ez baita ere, telebistan ere, zuen gremioan, gidoi lari erredaktore lanetan ere, denboralditxo bat. Nazten ez da, ibiliziare bai, ez da? Bai, denboralditxo batean ibili nintzen. Kaldera guztiketa gauza eta iz guztiketat nondik harrapatzen duzue? Lan obsesibo bat, jartzen zea, eta bai, ez da, ez da inoiz bukatzen. Milezuko gidoilarien lana, ez. Eta iten dituzun lan guztietatikan, zenetan aurkitzezea erosoen? A ber, kaztaritzan eroso sentitzen ez, azkenean ere lan bizitza batez ere hori izan da. Eta gero, literaturan ere eroso sentitzen naiz, batez ere, igual narrazioak idazten hori izan da, oain arte batez ere izan dudana, eta igual segurtasun gehien sentitzen duen arlua ere bada. Lehenengo novela argitaratzen induanean eukinun ere beldurre eszeniko momentua ere, nire paniko momentutxo hoi, jatza huelta ikanetzen honean,
baino, bai, guztua eta eroso sentitzen ez arlo horretan. Eta gaina guztua eta eroso, eta gaina sariak etorri zaizkizu, ezta? Bai, Baino gehiago. Bai, jaso izan ditut batzuk, egia esan, eta bueno, sariak beti dira akulu bat edo animatzen zaituzte aurrea jarraitzea, eta... Zesari jaso dituzu? Bueno, jaso izan ditut bat baino gehiago, hain azkena jaso nun aurreko ekainean zazpikale saria bekatuagatik, Bilboko liburu azokak ematen duen sari bat da, baina aurretik ere jaso izan ditut bai igartza beka, Harri esker argitaratu nun lehenengo liburua adibidez, bekatuak beak ere jasozun Ramiro Pinilla saria, Getxoko udalak antolatzen duena, beste izenburu bat zeukan orduan, baina bueno, barrukoa antzekoa zen, eta gero olako literatur sari bat baino gehiago irabazten ditut. Eta horiek indarra mateu, ez da goxotasuna eta jarraitzeko grina eta ez da? Bai, sariek bere gauza dituzte, bere alde onak eta bere alde txarra, baina denu gustatzen zaigu gure lanak sari bat jasotzea, eta egia animatzen zaituztela, pixkat zure buruarengan ere konfiantza hori ematen dizutela, eta bai. Joseba nola zatu erdu, eta azala... Vale, oida, azalan mirrindura pixka bota, bai? baina bueltaka lima, bale? Zeratik, ez da unai txurilla, ez, aurrena eman buelta bat, ez honeaka, ras, eta gero giratu. Hori da, eta pixka giratu, Vale. Venga, pixka bota azala, eta gero erditi moztu, eta enzukuare bai botako jozu. Eta botako jozuna da, gatza pixkat, bai? eta olio pixkat ere bai. Eta, bagoaz txirek itxarraka. Nik hemen inbiarretena da guain, ingotena da tortillatxua, jo esan deu, tipula dakau hemen goxatzen, bertan bota berdeu hemen ontzen dakauna, botako deu tortilla puxketetan, eta gero xibuleta eta igual soja pixkate bai botako deu indarra mateko. Eta nola ez, iragatziko deun arroza. Bale, hemen tortillatxua egiteko, botakoet, bale. Bueno, eta dagoeneko, zenbat liburu idatzi dituzu dira? Helduentzako 5 narrazio liburu, azkenean batzuk badia, hasi nintzenetik, novela labur bat helduentzako, eta beste bat gaztientzako, eta gero album ilustratu bat ere aurrentzako lagun batekin batea ere argitaratu nun, nik testuak egin ditun eta beak ilustrazioak. Ona. Eta badakazu beste bat ja bidian, horolako gibiltzetenak beti zaudete zehozekin esku artean, ez da? Oso dakazu hor txintxilikan da bukatzeko, nola zabiltza? Bueno, ni beti naiz zerbait idazten, eta eraberian ez naiz bat ere konstantia, ez dute egunero idazten, ez dute egunero zehatzen, baina eraberian bai ez bat ditutela beti esku artean zerbait, eta nabil idazten, baina ez daitu hainikan zertan bukatuko duen. Ados. Bueno, hemen txe, arroza inda dakau, Beitu, gaina solte dago, oso ondo, egingo deuna da, hemen txe iragatzi. Ondutakoa listo, tortillatxua ere bai, ia den aurreatu deu, eta jungo geana da uberako izoskiak ezautzea, eta haueltan ingo deuna da, hau dena bukatzen jun. Guantxe gatoz lagunak. Kaixo, Alberto nahi eta hiera, ogi etorri proiektu berriara, Uber izozkia. Ubera izozkiaken proiektua izan ja bizpairu urte atzea, ondartzan genbiltzan, udako egun oso polita zen, eta alabak izozkia nahizun. Izozkia nahizun, sartu ginen taberneta eta etxeon izozkirik. Orduan, hortik aurrera ikusi genuen, guain gauden iskina hontan lokal hau zehola, eta buruai bueltak hasi ginen pentsatu zaber, zergatik ez izozki denda bat jarri. Behar ark sortu zuen amets bat, eta gaur egun amets hori egi bihurtu da Ubera izozkiaken, badaukagun lokal honekin. Orduan, ametsak egi bihurtze dira latarteka. Ubera izozkiaken dakagun eskaintza ez da izozkiak bakarrik, eta izozkiak zapore ezberdinetako adazkau, esniakin esni gabe, veganoentzat ere egokituak izan daitezkenak, glutenik gabeko kukurutxoak ere badazkagu, eta saiatzea kontaminazio gurutzatu edo kontaminazio kruzada hori ekiditen, eta jendiak asko eskertzeigu aukera zabal hori ematea, behar edo egoera desberdinak dituzten horiei hobeto heltzeko.
baina hortaz gain, egunero zapore desberdinak topatu ditzakezuen arren, krepak egiten nahi geha, gofreak eskaini nahi ditugu, batidoak, esne batidoak gehien bat egite ditugu, eta granizatuak ere zerbait fresko izate aldea euki nahi ditugu, alden neurrian etxian indakoak. Ikusi den denbora gutxi hontan harrera oso baikorra izan da. Eta herrikoak esaten herrian olako zerbait behartzala, behar bat sortu dugu herrian ere bai. Guain, gure proiektuan nondik norakoa ezagutu aztean, guazen izozki bat egitera. Ja, obradorea etorri ga, Albertokin hemen gaude, aurretik izozki egiteko produktuak prestatu ditugu, eta gure txoko txiki hontan gertatzera magia. Pistatxo izozkia ingo deugar, helatu egiteko prozesua oso luzia da. Hortaz, aurretik Alberto ja produktu guztiak behar zitun denboran nahazten joan da, eta hemen pasteurizadoran euki ditu ordu batzuz. Hemendikan ateratze dugu, jarra handi batzutara, eta hortik jungo da mantekadorara. Oso garrantzitsua iruditzen zaigu pistatxo izozki on bat egiteko pistatxo krema on bat izatea. Orduan, topatu dugu bat, kalidade aldetik, primerakoa dana, eta gero probatu ahal izango detzue. Etortze bat geate, zen olako pistatxo izozki egite dugu. Oso argi zeukan Alberto, helatu gintzan nahizula hasi, orduan horretarako prestatzea zala honena erabaki zuen, eta formakuntza hori jasoan izateko lehenik astebete pasasun Madriden, kurso bat iten hango maestro heladero batekin, eta gero aukera suertatu zitzaion hemen zarautzen beste formakuntza bat jasotzeko. Eta bai egia da, aldune urrian, jarraitzen nahi dela formakuntza hori garatzen, nola baitere. Komentatu Zarauzko formakuntza, Carlos Arriba delako maestro heladeroak inintzula, eta hemen inguruan kostan batez ere behintzat oso ezaguna da Carlos Arriba Zarautzen, naiz Donostin, Zumaian ere badazka izozki dendak eta oso ona da bere lanean. Guain ja ikustezue, izozkia atera deu, eta azken pausu bezala salmentara atera horretik, sartze deu abatidore izena hon makina batea. Makina honek iteuna da, helatu honi izotz kolpe fuerte eta handi bat eman, bere propietate horiek mantentzeko eta helatua gogorrago eta hobeto mantentzeko denboran zehar. Izozki bat iteko formulatzen jakin berdezu, osagai edo lehen gai primerakoak eukitzea, kalidade aldetik osonak izan daitezen, makinariak ere bere parte garrantzitsua badu, baino garrantzitsuenetan garrantzitsuen altu digabe, magia hau emateko jartze zaion bihotza edo maitasuna da kasu honetan. Ikustu zuen bezala, hemen dakau gaur indeon pistatxoan izozkia, eta eraberean dakau baita ere gazta tartana, ubera izozkiaken asko saltzean izozkitako bat. Orduan nahi dezuenean, hemen gaude hori joan, ubera izozkiak zuen zai. Eskerrik asko, eta ondo izan. Eskerrik asko, agur. Aupa ubera, aupa bikote, eta gora zuen izozki helatu eta mantekatuak. Egia esan ze gauza errak dituen, eta gaina maixu errakin. Carlos Arribas hauntit ja. Egia esan nire beak erakutzi zine helatu egiten, eta artista hutsa da. Helatu gauzondo dititu, baina beak ere gauza erakutzi zigun, eta hauek kaso asko inditue. Erakutzi zigunarek, 3 gauza garrantzitsu askala, izoztegi bat irikitzeko garraian. Bat lekua, 2 lekua eta 3 lekua. Eta hori dago leku paregabian. Horrela jarraitu eta eman eurra. Egia esan, izozkiak une oro gustatzen izkiguta leku askotan, baina ondartzatik ongueltan leku horiek paregabiak dira, izoztegi bat irikitzeko. Eta egia esan, onak egon behar dudik gabe, errepikatu behar dalako. Baina aurrenengo eosteko bidian, eostezu hilabeti, ez da? Bai. Zalda irazaten. Eta hemen, tipula dakau, behitu zenba goxatu zaigun, ingo jotena da, energia pixkat eman guain, eta guain bertan bai, ontzen dazkaun aragik botako ditugu, gero arroza pixka, salteatuko deu, baitare botako jo tortilla frantzesa puixketetan, soja pixka gehiago botako jot, eta sibuloten den erdila o laurdena ola txikituta ere bai botako jot bukaeran. Eta hemen, inbiar deuna da, hemen jarri deu patata eta piperra egosita dakauna, birrinduko zu eta krematxo bat ingo zu. Ikusi behar dezu, emango izut goiaratxo bat, ea zen muz daun, nik eta pixka bota eturetara, baino puntxuan jarriko dugu, bale? Eta ere bai botako jozu olio virginan txorrito bat, bale?
Bale, hau listo, eta gero ere bai hemen oliba beltzak inditugu ezurratatik atea, zuritu batzu ja, eta honekin ere bai maionesa prestatuko dugu, bale? Venga, eta hau esan da, jarraitu behar diguzu gauza kontatzen. Vale. Bueno, ipuinak idaztia edo eleberrik idaztia, ipuinak erresago aldia. Edo... Ez du zertan. Ez du zertan, ezta? Oso desberdina da. Bai, pintxo bat erresago da menu bat ite baino, segun ze pintxo, ezta? Seguruna, konparagarriak diela, azkenean desberdina da. Ipuinak idaztean prozesua egia da, azkarragoa dela, osea, hasi eta buka azkarrago egiten dela, baina neuki behar ditu beste gauza batzuk, askoz toki murritzagoan, gauza desente kontatu behar dituzu, garatzeko ere bai espazio gutxiago dakazu, eta uki behar du beti bukaerako ez duzte bat, edo zerbait. Eta eleberriana... Bai, hombre, mantendu behartzu beti interes bat, baina eleberriak duen zailena da, azkenean idazketa prozesuan gehiago irauten dula, eta batez ere zuk jarraitu behar dezula interesa ukitzen idazten izan hortan, eta bai, desberdina da. Eta hor adibidez, idazten da jartzezean nian, esaten zuen bezala, ipuin bat erresago hasi eta bukatzen dezu, eleberritan askoz gehiago biltzezea aurrea eta atzea eta bestea eta? Bai, normalian behin ni hasten naizenean ipuin bat idazten, lehen esan dut ez dudala egunero idazten eta ez dutela konstantziaz idazten, baina normalian ipuin bat idazten hasten naizenean hasi eta buka nahiko segidan iten dut. Buru belari jartezea hor, eta... Bai, argi izate utze kontatu, eta orduan, ez egun batean, baina, egun gutxi batzutan normalian bukatzen dut. Eta adibidez, ipuin batek badaka hainbeste horriko bilduma, izan behar du ipuina txikia izan behar du, ipuin bat ezin dezuin 100 horriko ipuin bat. Olako totzua, liburua. Esango nuke, ja horri aldeko puruak nolabait markatzen dula mugan onda honez. Badaude, zenbait ipuin edo zenbait novela labur, kaso ez dela oso argi gelditzen zer den zer, baino luzerak bai markatzen dula nolabait. Eta gehien bat luzerak markatuko zuen bai eleberri batetik ipuin batea? Bueno, luzera bada, eta gero nik esango nuke badaudela beste elementu batzu, bai pertsonaian garapena edo deskribapenak edo beste batzuk, baino bai luzerak azken finean baitare badakar berekin gehiago sakontzia bai pertsonaia baten izaeran, ingurunean. Ipuinetan ez da inbeste sakontzen gauza horiek. Ez da, iradokitzen dira gauza gehiago, edo igual ipuinetan irakurliak ere lan gehiago inberrizaten du. Ematen du ez, baino azkenean bere irudimena da osatzen duna historia hortan. Izango nire liberri baten, azkenean baina azkenean zuek jutezeate kontatzen dena, eta unbertzea rapatzen gehiago igual, ez da? Eta bestian pizka pelikula egiten igual. Bai, nik uste ipuinetan, irakurliak ez badirudi ere lan gehiago egiten dula. Bueno, hemen txe, arrozare bai, barroa, dana ez tilo botako, Tipula horrentzako denak gehiagi iruditzen zitzaiten, eta hori dugu, urrengo tanda bat entzako, beste tipula bat potxatu, eta badakau beste tanda bat iteko. Vale, earra itxura hartzen nahi dago. Gure hori zemuzkoa geratu zaigu. Oain gatza eta olio txorrota botako izkiot. Probatu, lehendabizi nabazu, zatik handi gatza pixka bota dut zehara, Vale, hemen ez soja pixka botako deu. Vale, leheno edalontzian geratu zaiguna. Bueno, pixka botako jot, Bai, xoxito dao. Bai, patata berri izateu desente normalian, Bai, berri izateu. Arrauza. Earra koloria eta itxura hartu duna bintzat, ama. Hemen ingo deuna da, geho prestatuko deu, maionesa. Botako deu, baratzuri alia, olibatxuak, vale, arrautza, eta honi ere bai botako deu, gatza pixkat, eta ekiloria. Vale, hori listo, ez da? Bai. Earki dakau. Vale, gauza tingo izut hemen. Beitu, hau harrapatuko izut. Vale. Epala, torri honea, oso ondo. Hemen dikan hau jasoko deu. Vale. Eta ingozuna da, birren gailu ego jarri. Eta hemen ja osagai guztia dazkazu. Maionesa bakizuiten, ez da? Behi petan euki eta arraka goraka. Eta bergin pixka botako jate bai, ikutu bat emateko. Vale, hau, listo. Arra, itxura hartzen nahi dana. Ibuleta botako dugunea ere bai. Eta ba, goaztenak inaurreaka. Ongi.
Bueno, eta goiatz, literatura, arriskuan aldao, gaur egun, nola ikusten duzu? Hainbeste pantalla eta hainbeste histori eta, Esan nahiko nuke ez, ez. Esan, hori da. Nik ez dut hola sentitzen eta hola bizitzen. Eta nik inguruan ere ikusten dut irakurtzaletasuena bada hola. Ez dut uste sekula izan denik gehiengoan zaletasun bat, ez? Batez ere adintarte batean eta, baina esango nuke, bueno, sormen maila aldetik badaola eta bere publikoa ere badula eta ez dut uste inoiz liburuak desagertuko dienik eta literatura desagertuko denik eta baina, bueno, literatura egiteko ere bai modu asko daude eta telesail bat ere asko dut literaturatik. Literatura gabe ez leoke telesailek ere. Orduan berdit egon behar du, oinarri hori beti egon behar du, ez da? Bai. Ondo. Bueno, eta leheno komentatu izkiazu zein dian zure errez eta erreginak onjoekin da hor eskalfatuak eta bar, baina egun libretan da zeiten dezu. Gustatzen zaizu zen, mendialdea gutezea, perretxiko bilea, perretxiko jesuto patutakoak dira. Ez, obia da, ekarriten dizkute eta hoi asko zobia da. Baitu digabe. Bueno, nire afizio nartean, noski badaula irakurtzea, niretzako oain udarako planik onena da eguzkitan jarri eta liburu bat hartzea, hoi da udarako planik onena. Baina, bueno, gehadiez, igeritea gustatzen zait asko. Asko zait beste modu batea funtzionatzen du, beste ritmo batea funtzionatzen du nire buruak urpian. Eta adibidez, igeritea bada niretzako pentsatzeko eta idazketan inguruan ere pentsatzeko. Igeri idazten alzua, pentsatzen alzua? Pentsatzen pentsatzen, hor beste idatzi ez duzu iten. Baina beste dimentsio batean sartzen zea eta ia esan, nahi baino gutxi juten nahi zain, baino... Piztina jutezea, ondartzare bai etortzea batzutan edo zer? Igeritea ez, igeri piztinan, bai. Eta bestela ere, bueno, egia da ondartzara tarteka bai, baina errekara eta hola ere gu ez geha kostakoak, barruko geha, eta... Nundarra zea zu? Ni Oiartzuarra. Oiartzuarra. Ez dugu kosta urruti, baina... Ez urruti ez, baina batzutan, ez bertan urruti gelditzea, ez da? Ala izatea. Bueno, hemen montaia iten hasi behar dugu, Beitu, hemen hasiko gea, entxaladia berezia esan deuna, eta hemen dakauia, beitu zeitxurakin, arroza prest. Orduan, hemen ningo deuna da. Lehen da biziko eta behin, hau, nola gatu zaigun, pixka likido gatu bazaigu, ez ondo da. Azpin jarriko deu, goiaraka bat, pure patata hori da, ez daka gorringoik, Piper hori daka, piper morroi hori ja. Bale, gio jarriko jau, geruza bat, aguakatiana. Guacamole ez daude ikutuko, zeratik guacamole martorri eta tomate pixkat eta beste osagai edo. Hau izango genuen, aguakate aliñatua. Bale, horrela, xe. Harriko ditugu hor. 3 lau puxketa, 1, 2, 3 eta 4. Bale, eta berriro berdina errepikatuko dugu. Bueno, eta beru, barruan horlako pixka garko jo. Zeirutu zeizu. Songi, txura bikaina du. Txura bikaina ez da, hola pixa barruan. Bale, eta berriro berdina milagoaz. Jarriko jo, pure patata pixkat. Bale. Horrela xe. Iepala. Aguakate pixkat ere bai. Eta zure liburuk. Nun eskuratu alditugu, o nun daude salgai edo noako prestatzen dituzu? Bueno, horta zeia esan argitaletxeak arduratzen dira banaketa iteaz eta idazleok alde hortatikan behintzat argitaletxekin argitaratzen dugunean ez dugu lanoi behintzat kentzen dugu gainetik. Eta liburuak daude eskuragarri, liburu edo zein liburu den datan. Eta gero, gaur egun argitaletxeek eta ere online saltzen dituzte beraien liburuak, eta haietan ere bai. Eta gero, tarteka izaten dira liburu azokak eta han eta hemen, eta haietan ere eskuratu. Ibiltzeare bai alde batetik bestea orduan. Bueno, gu ez hainbeste argitaletxekoak ibiltzen dira, gu tarteka igual aurkezpenen bat egitea eta hola hurbiltzen gea, baina haietan ere eskuratu daitezke. Ze pastel, ze xamurra, eroritzen da nian xamurra godoten da, Igual ezain polita, baina xamurra. Bueno, lagunak, hemen dakazue, 100 platera gaur indeuna goiatz eta bilok, eta badakizue, guantxe esan du, nun aldian eskuratu liburuzka horiek, eta goxatu nahi bazue, badakizue, jun hartzea, eta goxatu arazi, ez da? Eta goiatz, mila esker etortzeagatik, jarraitu olako historik egiten gudano goxatzeko,
eta gu hemen jarraituko dugu koxinatzen. Bai, zuei, gonbitagatik. Hore bat izan da, zue etortzia. Beitu hemen bukatzeko ingo jotena da olio berninan tanto batzu botako eskio. Tiki. Eta horrelaxe, gaurko horrezeta, listo dakao. Mi esker zuei horre bateatik, eta zuri, holako gauza dotorekiteatik. Berdin. Eskerrik asko, agur lagunak.